aspaldia, aspaldia. Kaixo, oraingoan hemen Josefinarekin gaude. Zu nondik etorri zinen, Burlatara? Arizkundik, ni arizkundarra naiz, eta nire senarra manduztarra. Manduzkoa. Bastandarrak. Bastandarrak. Ezkondut eta horreginen bizitzera Burlatara. Nire senarra bazuen pisua hemen, bizitzeko bazuen noi, eta horregatik gelditu ginen Burlatan. Eta nola zegoen Burlata urte haietan? Etorri zinetenen? Pues eskolaren gainen, ez zotu nik nirk solasten eskolaz Burladan, ez. Zenuten entzuten euskara kalean? Kalean bat ere. Eta jendeak ezagutzen? Gure herrikoak eta juntatzen ginean bat, baino ez. Burlatan kalean niak etzuen nintzen solasik eskolaz. Eta nonbaiten elkartzen zineten edo? Ez egon hola? Ez, ni este bruta beti ganez herrire. Hemen izan nintzen bertze urtez baizkide, baixo larrean, baina nintzen sekulan etortzen eta borratu nintzen azkenean hemen. Baina euskaraz ez zuen inork hitz egiten hemen. Ez zen entzuten. Eta orduan gaur egun nola ikusten duzu euskararen? Izan ez horrekia obra. Gehiago egiten dute solastu, kanpoan kalean naizak gehiago solasten dute obra aurrek eskuaraz. Bai, gehiago, txuten da lehen baino. Bai, eta horrez mite berri ondortan eta aurrek eta eskuaraz gehiago, bai. Eta animatuko zen dituzko erduan euskara ikastera eta... Nire semale egiten dute solasten dira arrazongi eskuaraz. Nola bat eta nola bertzea. Eta bere biloak ere bai denak eskuaraz. Ikasi dute, ez? Bai, dena, ez dakite erdaraz. Erdaraz ez dakite. Ez? Orduan, eta zer egin dezakegu euskara aurrera ateratzeko edo? Gehiago hitz egin edo? Gehiago solastu bai. Hoi bai, gehiago solastu, eta gero aurrei ere eskolatik aterata erdaraz egin beharren obligatu eskolaz ditera. Mintzatu, uste dut hori dela... Hori kalera ateratzen, ez bakarrik eskoletan gelditzea. Kanpo ateratzen diren bai. Bai, zuen lehengo hizkuntza dela mantentzea. Nik etxean beti egin dut eskola horrekin, betitik. Ez dire eskola ikastorora bai, baina badakit eskolaz arrasongi. Arrasongi badakite bai. Oso ongi, gutxi gora bera da, zerbait gehiago kontatu nahi badiguzu? Pues ez dakit. Zan nahi dozu galdetu baino, ez dakit. Ez gutxi gora bera... Ni eskolaren aldean izela, 100% hoi bai. Oso ongi, eskerrik asko, gurekin egoteagatik. Segi ongi, Bai, berdin. Bai.